Arrainburuak hangenituen. Eskerrik asko inaut, txapen gonbitea onartzeagatik. Eskerrik asko zuri. Bueno, Fantasia izena du zure azkeniko diskoak, eta edabideen aurrean, aurkeztu aurretik, egin zenuen alako premier moduko bat Donostian, zinemaren hirian, ez? Zinemareto batean elkartu gintuzun hainbat lagun, ezagun, eta diskoaren entzunaldiaren parte izan ginen, ez? Gauzak egia esatera, guzti lehenengotakoa iritsi nitzala eta nabaritu zintudan urduri antzera, logikoa denez, eta normala denez. Ezakit urduritasun hori gero bukaeraldean euforia moduko batean bilakatu zen, zen ere sensazioa kazetari bezala edo musikari bezala izan zen oso sensazio onarekin atera nintzen. Zein da zure iritziaz protagonistea nagusia zure izan zinelako? Niretzako izan zen oso emanaldi ezoikoa. Entzunaldi bat hasita buka diskoa entzun lehenengo aldiz. Diskoan parte hartu den hainbat jende eta gure inguruko hainbat jende bertara gonbidatuta. Eta gero Arriguriren sorkuntza prozesuari buruzko dokumentalaren estreinaldia, ezta. Oso urduri egon nintzen, aurreko egunetan ere bai, normalian baino askoz urduriago, eta entzunaldia bukatu, eta baneukan nola gorputzean bare sensazio bat, baina aldi berean zer gertatu den oso ondo ez dakienaren olako sensazio arraro bat baita ere. Gerora, egunak pasala, ez dakit, nire baitan ondo kolokatu den egun bat izan da, eta oso oroitzapen ederra daukat, eta oso pozinago aurkezpen hori modu desberdinean egitearekin, ez da, normalean, prentsaurrean egiten da, askoz modu grisiagoan, ez da, bestera batera egin nahi nuen, eta pozinago. Bai, ondoren nolaiteko solasaldia antolatu zenuten, persona ezberdinek parte hartu zenuten, baina diskoaren inguruan, bai, esan zenituen adierazpen guztien artetik badago bat aipatu beharrekoa, eta aipatu zen oso babestuta sentitu zarela. Bai. Ez dut uste disko hontan, beste disko batzuetan, baino intensuagoa izan denik inguruan izan ditudan musikari eta idazleen eta parte hartzea. Baina iruditze zait, inoiz baino konstienteagoa izan naizela ni. Ez daki zergatik. Eta behar bada gauza desberdin bat egiten saiatu naizelako, eta hor, ohiko heldulekuetatik aparte, askoz gehiago baloratu ditudalako inguruan nituenen babesak eta eskintzen zizkidaten heldulekuak, ezta? Eta orduan badaukat sentsazioa inoiz baino disko kolektiboagoa dela, ez dut uste parte hartzea beste kasu batzutan baino handiagoa edo desberdina izan denik, baina konstienteagoa izan naiz jendea nola inplikatu dan, jendeak eman didana, eskaini didana, nola aberastu duten disko hau, eta sentitu dut kriston eskertza. Eta horrekin batera eta horrekin lotuta kriston babesa. Usu Albertik ere parte hartu zuen aurkezpenean, eta beak esan zituenen artean, bai esan zuen disko behar bada, geroz eta gertuago daudela diskoetako kantuak zure benetako inautu horretatik. Horrek ere zer ikusia dauka guain esaten ari zarenekin? Behar bada bai. Nik uste dute nire ibilbide artistikoa ezinbestean dagoela lotuta nire ibilbide personalarekin edo. Eta nik sentitzen dut nire hainbat alderdi gero eta gehiago integratzen ditudala edo onartzen ditudala. Behar bada lehen eskutatzen saiatzen nintzenak edo gustatzen ez zitzaizkidanak. Badago nire baitan olako integrazio bat, ezta? Eta maila artistikoan ere uste dut horrela dela. Gero eta gehiago onartzen naizela nolabait, ezta? Eta zentzu hortan
diskontan badagolako dekonstrukzio antzeko bat, bilusketa bat, alik eta elementu gutxienekin, alik eta gehien esateko lako zera bat, obsesio antzeko bat, bai musikalki, bai hitzetan, ezta? Eta zentzu hortan iruditzen zait, bai Uxuek, bai Aitor Etxebarriak baita ere ez, jarri didatela aurrean edo prestatu didatela eszenatoki bat, oso abestuta sentitu naizena, eta ahalik eta baldintzarik egokionak jarri ditugula eszenatoki hortan, ahalik eta libreen sortzeko. Ez pentsatzeko hainbeste zer espero den nitaz. Nik ere nire buruari, ez dakit, beti jartzen dizkidan exigentzia guzti horiek pixka eta apaltzeko. Eta zentzu hortan iruditzen zait nire muinera gehiago gerturatu naizela. Horrek bertigo handia ere eman dit, eta sentitu dut bertigo hori. Eta hainbat, ez dakit, sorkuntza prozesua bai izan da niretzako, nire izuak eta zalantzak eta zeharkatzeko lako prozesu vital bat ezela. Eta zentzu hortan bai somatzen dut diskoa oso gertu nigandik. Bueno, sortu nuenean, zeia asteak pasa hala, gero eta urrutiago ikusten dut momentu hori ere, ez da? Artistak bizi dut denbora bat, hauen entzuleren denbora dator, ez? Bai. Bueno, azaldu duzun guztia, egin handi baten edo egin baten mintzat dokumentalean ere biltzen da, ez da? Kantuaren sortze prozesuan, zeinan nik atea nuen ondorietakoa da, azkenen artisautzalan badala ere, kantu gintza, ez? Eta hor agertzen dira silabak gora bera, eta instrumentalak noiz sartu, noiz abestutakoak. Baita ere elementu oso graziosoa da, Etxebarria berak aipatzen dizuren kantua mantxotu, ez? Zure etxean, zure erara kantatzen dezu, eta gero biluzketa ariketa horretan, eta onartzean ere, beste babesa eta laguntza, hortxe aipatu dezun dekonstruzio hori nik uste ondo biltzen dela. Arrazoietako bat ere hori izan da, ez? Nolabait diskoaren prozesu hau ikusentzunezko horretan biltzea, eta baita ere kantuaren atzean artisau lan badagoela, ez da? Bai, nire kasuan behintzat hala da, eta da, nik uste dut doai batzuk baditu dela, landu ditu dela, baina ni egunero lokalera juten naiz, lanera, eta disko hau azkenengo 2 urteetako lanaren emaitza da, ez da? Eta hor, kantu bakoitzaren atzean lan asko dago, ez bakarrik nerea. Uxuerekin letrak egiterakoan, letrak ez dira, nire kasuan behintzat ez dira egun batetik bestera ematen, ez? Eta Aitorrekin ere lana, bazen nik, nire ohiko lan egiteko modua da, lokalera joaten naiz, mikrofonoa pizten dut, eta hasten naiz gitarrarekin, jolasian, akorde batzukin, eta saiatzen naiz, ahotsa libre uzten, ezta? Eta dena grabatzen joaten naiz. Bapatean ikusten dut behar bada, egon dela esaldiren bat edo pasarteren bat interesgarri iruditu zaidana, eta behar bada hor zentratzen naiz, hasten naiz hortik tiraka modu berean, improvisazioan oinarrituta, intuizioan oinarrituta, ezta? Eta behin, osatuta daukadanean nolabait, kantu bat izan daitekenaren zera hori, hor grabatuta uzten dut, hurrengo egunean entzun, behin uste nuenean hor kantu bat egon zitekeela, Bilbora joaten nintzen, Aitorren gana, ez dakit, hasieran igual 3 astero, gero 15 astero, horre biligara, ez da? Eta Aitorri kantatzen nion. Aitorrek horren gainean bere, gogoetak ematen zizkidan, bere gomendioak, eta, izan da prozesu bat gero hori berriro lokalera eraman, nik horren gainean, nola sentitzen nuen ikusi, ze aportatu nizaioken nik ikusi, gero berriro Aitorren gana joan, behar bada letra nik idazten nuenean ja bozetoren bat idatzita eraman, Uxuerekin edo Inigorekin edo beraiekin kontrastatu, lan handia dago kantu baten atzean. Sartuko gara kantuetan, nik niretzako diskoan badaude kantu kutxun batzuk. Eta horietako bat Susko Lili
kantua da. Eta airean zoaz kantu horretan, egan bezala, ez? Hor badago hautsa melodia bat, gero piano, ez? Nota errepikakor batzuk, eta gero haizezko sokadako instrumentuak. Netzako diskoaren kantuetakoa da, eta ez dakit zenbaterainokoa da meritua ekoizlearena, zurea, biona. Bueno, normalean nire ustez ere kantu hori oso berezia da. Eta iruditzen zait, hola gertatzen denean, biltzen direla jende desberdinen asiertoak edo, ezta? Nik uste dute melodia berezia dela edo badaukala emozio bat bere baitan, melodiak. Uste dute Usu eta Bio gure alabari idatzi genion kantu bat da, berarekin haserraldi bat izan ostean, oraindik zauria irekita, baina maitasun inkondizional batetik, ezta? Eta melodia emozio hortatik sortua da, letra ere bai, eta nik uste dut hor, badaukala ja horrek, ja niretzako behintzat, gero ez dakit kanpotik hori nola entzungo duzuen edo, baina, bueno, iritsi zaidanagatik iristen da azkenean hori, ezta? Eta gero nik uste dut Aitorrek ere oso era delikatuan tratatu duela, ezta? Nik gitarra hutsarekin eraman nion, berak pianoaren akorde errepikakor horrek proposatu zizkidan, eta iruditzen zitzaidan Aitorrek ere badauka, ez, zera estilo minimalista hori, ezta? Oso gutxirekin, errespetu askorekin tratatzen duela uste dut daukan material hori, eta uste dut ikusi zuela kantua. Eta gero nik uste dut Xabi Zeberiok ere total asmatu zuela, ezta? Hor bukaerara arte oso era sotilean markatzen du biolinarekin edo biolarekin, eta gero bukaerako zatian nolabait ere kantua aireratu egiten dut, eta gelditzen da hor flotatzen bezala airean, ez? Bai, nik uste dut parte hartu dugun guztiok nolabait ere asmatu dugula kantu horrekin. Bueno, oso okerra orduan ez nabil, ez? Lehenengo kantuan ja horre... Ez, bai. Gainera zuzenan ikutzen hauen kantua da. Bai. Lilia aipatzen da hitza ere Dordoken dantza kantuan. Eta hor ere behar bada zuke Etxebarrian gara jotzeko arrazoietako bat, ez? Alegia, bateriarik eta bestelako elementu indartsuik erabili gabe kantu indartsu bat ere egin daitekeela, ez? Froga hortxe dago kantu horretan, ez zaizu iruditzen? Bai, niretzako hori izan da ikasketetariko bat, ezta? Eta nik uste dut behar bada nik izan ditut olako gauzak buruan. Aurreko diskoetan ere, behar bada kantu bat sortu eta ikusten nionean kantuari baseukala berezko indar bat eta behar bada ez zituela inbeste elementu behar. Baina gero grabaketetan eta grabaketa aurrean eta nik behintzat nire inseguridadeekin bat egiten dut. Eta bapatean proposatzen dizkidaten gauzekiko, pixkat, ez dait, nire lehenago ziurtzat neuzkan gauza askoren kontra egiten dut bapatean, ezta? Eta iruditzen zait Aitorrekin lan egiterakoan, eta ikusi dut, ja elkar ezagutu, feeling bat bageneukan berarekin, elkarrekin, kriteridun norbait, eta momentu horietan iruditzen zait, naiz eta behar bada grabaketan eta gotxa grabatzerakoan eta igual inseguridadeekin konektatu nik txikitu bezala egiten naiz estudioan sartzen naizenean, ez? Eta behar esaten dut, normalean baino gabez gehiago, Aitorre egotean hor uste dut eutsi diogula, ez? Hasieran geneukan ideia horri eta elementu gutxi horiekin saiatzea, ez, kantua zertzen. Eta iruditzen zait diskontan lortu dugula hori. Eta iruditzen zait ausartu naizela gauza batzuk egitera hain justu ere horregatik, ez? Aitorrek ere eman diadalako konfiantza hori, ez? Eta beldurraren artean musikari askok musikan beldurra egite isiltasunari, ez? Eta bada isiltasun oso nabarmena diskoan, oso ozena dana. Ze gertatzen da euri herrian, bigarren minutua eta 37. Segundoa. Bai. Nik Usuek testu hori idatzi zuen, egin zituzten
Eskozia eta Euskal Herriaren artekolako topaketa, literatur topaketa batzuk, eta elementu komunetan oinarritzen zen, eta orduan, Eskoziako klima eta hemengoa, euria zen elementu komun bat, uste dute beste eraman behar zutela euritako bat, eta horren baitan idatzitako testu bat da, testu luzeagoa zen, eta irakurri nuenean iruditu zitzaidan ikaragarria. Eta guztiok esan zian, hor kantua dagoela iruditzen zait, eta zen, bai, hemen kantua dago, eta iruditzen zitzaidan testua bikaina, bazegoen esaldi bat, hasieratik arreta ditu zidan, ez? Autoan errazago egiten da negar, kanpoan euria denean. Eta autoan erreza hortik hasi nintzen. Ez da negar, eta bapatean hor pentsatu gabe, bazegoen tentsio bat sortzen zen esaldi horren ostean, eta gero kanpoan euria denean horrek pixka tentsio hori ekartzen zuen, eta gainera emozionantea iruditzen zitzaidan, ondorio edo konklusio hori ere, ezta? Eta irekitzen zuela bapatean kantua ikaragarri. Eta bai, isiltasun hortatik abiatu zen kantua. Baina ez da erraza, ze gauza bada buruan dauzkagun ideiak, eta gero ondoren estudio batetik pasa, disko batean argitaratu, eta efektu hori zu buruan duzun hori gero besterengan eragitea, eta kantu horretan muina hor dago. Bai, hori izaten da gauza oso kuriosoa beti gertatzen dana. Eta disko honetan iruditzen zait, inoiz baino gutxiago gertatu zaidala. Behar bada, elementu gutxi horiek, hasierako ideia hori, segurazki eraman dugulako muturrera, ez da? Baina normalean, zuke jakingo zu, kantu bat sortzen duzunean eta oraindik maketa bat denean, ez dugu entzuten bakarrik kantua, iruditzen zait. Entzuten dugu kantua eta kantu hori izan daitekeena. Hori inbatiblea da. Zuk entzuten duzu hori, eta zuk entzuten duzu kantu osoa, ikusten duzu nora arte iritsi daitekeen, eta gero, estudioan, zaten da, hau da. Pizkat bada kantuaren dramatismo gabe, baina da entierru bat. Kasu honetan ez da galdu. Ez. Hori da, xarma... Ez. Eta hori ikustu dut, diskontako kantu askorekin gertatu zaidala. Estudiora joan, bueno, behar bada kontrakoa, estudioan ere, egonda esperimentazio prozesu bat, Felix Buffekin eta Fernandorekin, ez genekien azkenean zenbat kantutan jungo zan bateria, edo kontrabasua eta basua, eta genekien izango zirala kolaborazio osoa puntualak, ezala izango normalan egiten dudan bezala bateria eta basua disko guztiaren oinarri eta ari, musikalki izango zirela, joan eta etorrian ibiliko ziren elementuak, ezta? Bai, Felix Buff aipatu duzu eta Bidasoa kantuan, ez da elementu oso garrantzitsua, ez da oso presentea, baina bateriaren parte hartzea kantu horretan beste elementu batzuekin batea, da beste diskoko kantuetakoa, oso ekoizpen ederra. Baina aipatu nahi nuen ere Atlantida kantua, ze izan ere, nik lotu nahi pixkat, akaso inkonstienteki igual izan zen tabakaleran aurkeztu izana zinemaretoan, ze disko oso zinematografikoa eritzen, nahi irudiak eskatzen dizket kantuen diskonek. Bai, nik uste dute horra Aitorren eskuare gertzen dela, ez da? Berak serie eta pelikulentzako eta soinu bandak egiten ditu, hortan ari da buru belarri, gaur egun ere. Eta iruditzen zait bere arregloen estiloare badela. Nik uste dut berak kantuak ikusi egiten ditula, entzun beharrean. Eta iruditzen zait bere aportazioetako bat hori ere badela, ez da? Nik adibidez, zentzurtan asko ikasi dut, ze adibidez irtera argiak diskoan, eta nik uste dut ordura arte nire pentsatzeko eta sortzeko modua ere bazela, egon behar zela beti kantua zehozer esaten. Bapatean ahotsa dago, estrofa dago, gauzak esaten ditu, gero estrofa eta estrofa artean elementuk hartuko du garrantzia. Hor, igual gitarrak esan behar du zehozer, edo sugeritu behar du. Naiz eta oso modu finian edo sotilian esan, ezta? Baina nire baitan, nire eskeman, zeuden elementuak denbora guztian norbait egon behar zen zehozer esaten. Input ez beterik, ez? Bai.
Eta Aitorrek esaten zuen, ez, hemen, eserrez. Esaten, hori ere balda gainditu behar izan dudan bertigo bat, ez? Nola eserrez? Ez, hemen hau. Eta sokan arregloak ere Xabikin hasieran zer nahi genuen hizketan eta ez egin giro gehiegi, mantendu. Eta uste horrek pausa bat ematen diola, eta horrek ere burua jartzen duela beraz eraikitzera horren gainean irudiren bat edo iruditzait esaten dugunean behar badala sinematografikoa, nik uste dut irudiak guk jartzen ditugula. Entzunaldian oso kuriosoa egin zitzaidan, kantua, diskoa hasita buka, entzunaldi kolektibo bat, pantailan ez zegoen kantuaren izenburua besterik, eta bageunden zine batean, eta emate zuen pantailan bakoitza bere pelikula ikusten zebilela, eta bakoitza jartzen zituen irudiak, oso ederra iruditu zitzaidan. Bueno, diskoa xetu dugu pixka bat, entzuteko aukera izango dugu kantu bat, fantasia diskoari hasiera ematen diona. Disko hau zuzenean aurkeztu beharko duzu. Buruan badezun gutxi asko, nondik nora eramango zuen, eta noiz edo ikusteko aukera izango zaitu. Bitu, disko hau sortzerakoan, bazegoen kezkatzen ninduen gauza bat. Eta zan, hau gero, hemen esperimentazioa ari gara, gauzak desberdin egiten, gero hau nola eramango dut zuzenekora, ezta? Eta erabaki nuenean, diskoa izango da sorkuntza proiektu bat, bere baitan, independientea, librea, eta gero zuzenekoa izango da beste bat. Nik orain arte ere, beti gustatu izan zait oso fidela izatea, gero zuzenekoa diskoa izan den horri, ezta? Eta oraingoan, erabaki nuenean, bi gauza desberdin izan zitezkeela, kriston lasaitu hartu nuen. Eta horrek eman zidan ere askatasun gehiago sorkuntza prozesuan, bueno, askeago ibiltzeko, ezta? Libreago ibiltzeko. Eta betiko banda izango du oinarri, adibidez diskoan ez dago gitarra elektrikorik, zuzenean Rubenek sartuko ditu gitarra elektrikoak. Uste dut diskoaren kontzeptua eta espirituak kutsatuko duela zuzenekoa dudari gabe, baina bueno, zuzenekoa beste gauza bat izango da, ezta? Eta orain abenduan bestelako proiektu batzuk eta orkesten ibiliko naiz, lehenagotik neuzkan hitzordu batzuk eta ja diskoarekin hurrengo urtean urtarriletik aurrera abiatuko gara, ez. Ederki, Eñot, beste bi orduz ere hizketan egongo ginateke, baina eskerrik asko eta zorionak eta zorterik onena. Eskerrik asko. Urduri jartzean egin lortu zuen, atentzio kontu. Disko alai eta martxosoa. Alabari jaramon egitea pentsatzen ari zara, ala fantasia bat da. Nik uste dut niri mugitzen hauten indarreak edo sortzera bultzatzen hautenak hoiekin kantu alai bat egitea ez dela oso bideragarri niretzako, baina noizbait kantu alai bat egiteko erronka hor dago, eta heltzen diot erronka hori. Managerraren atzean iritsi, abestu eta alde. Musika izarrak ukiezinak zarete? Bueno, ez dakit. Izar naiz konsideratzen. Eta iruditzen zaite hemen Euskal Herrian euskagula hainbat abantaila eta hainbat desabantaila, abantailetako bat nik uste dut bai beste sortzaileekin eta publikoarekin eta gertutasuna dela. WhatsApp audio luzeak bidaltzen dituzuenak heavy taldeko solo amaitezinak egiten dituzten gitarristen espeziekoak zarete. Badaukatu itura WhatsApp audio luzeak bidaltzeko.
nire inguruko hainbatek ja hainbatetan abisatu dite mesedez edo deitzeko edo gauzak laburrago esateko. Sortea izan dut oraingoan Arrigurikoek beraien dokumentala osatzeko erabili egin dituztela, eta horrek ematen dit nola egiteko kuartada bat aurrerako ere. Soinu proba desastre hutsa izan da. Zer egin behar du halakoetan lider batek? Nik nire baitan badaukat olako norbait, kontzertu batzuetan esaten didana, gaur lanerako buzua jantzi eta piko ipala. Eta balio izaten dit. Interneten bilatzen hasi eta Googleek Einaute Lorrieta, Uxue Alberdi proposatzen digu. Uxue nire bikotea izateaz gain, nire lehengo entzulea da, kontrasterako lehengoa, eta diskontan eta aurrekoetan ere hainbat letra idatzi dituena, eta literatura pila bat nire eskura jartzen duena, nire konplizea zentzu guztietan. Gipuzkoan bizkaitar eta Bizkaian gipuzkoar, nongoa zara? Hau egia da. Bizkaian nire, ni Gernikarra naiz, eta nire inguruan beti erdi txantxetan izaten didate, erdi traidore bezala, edo ihes egin izan banu bezala, Gipuzkoara, eta Getarian bizitzen daramatzat 14 urte, eta uste dut ni sekula ez nautela Getari hartzat hartuko, beti izango naiz bizkaitarra, ez da. Txape aldizkariarentzat zutaz letrak idazteko kantua. Nonbait utziko nituen zuri buruzko apunteak, paper zurbilen batzutan, arratxe euritsu batean. Nonbait utziko nituen zutaz letrak idazteko, nonbait utziko zintudan gaur ni maitatu ostean, nonbait utziko zintudan arnaz sartzea zaztuta, nonbait utziko zintudan zutaz letrak idazteko, nonbait utziko zidaten zelofanetan zoriona, aurrek irentsi zezaten 11 erdiak jota, nonbait utziko zidaten zutaz letrak idazteko, nonbait utziko digute oraindik elkar maitatzen, amets hautsien gainean
ergelki elkar maitatzen. Nonbait utziko digute, zutaz letrak idazteko, zutaz kantak egiteko. Zutaz letrak idazteko, zutaz kantak egiteko, munduratu nintzen.